Beste urte batez, bizkaitarrak eta jurretarrak izan dira jaunda jabe, Gernika Lumon, urriko lehen asteleneko Pirenaika arraza txapelketa haundian. Epaiek ez dute erraz izan, baina azkenean, jurretako Jonkoldo Bikandik 24 hilabetetik gorako behi onenaren saria eta ganadutegi onenaren saria eskuratu ditu. Rufino Jaiok, Mari Carmen Abendibar ganadutegiak idizkorik onenaren saria jasot. Bestalde, Idiazabalgo Urbizu Berrizko Prudentzio Urkiaren Fazero, inseminazio artifizialeko produkturik onena izan da, eta 8 eta 24 hilabete arteko urruxetan arrasateko Aitor Arana nagusi. Jonkoldo Bikandi txapeldunarekin izan gara. Gaur zita garrantzitsu eta gaur be txapelbi. Bai, egia esan, gu eskitzizan etorri hainbeste sari eta atzeko esperantzarekin. Behiak, uste nuen behiak irabazi zuela behirik onena, bai irabazi du. Sarietatik lehen esan duan moduen oso ondo joan gara, 3 lehen, beste 3 bigarren, 6 behi ekarri ginen zen, 6 buru. Da gero behirik onena etara dugu, eta gero bai etara dugu, hori ganadutegi onena. Bizka duda nukin jut, aurten sekorra ez dugu ekarri preparatuta, aurten du hori legea lau behi eta txaltxu bat ekarri zikela, guk eta dugu lau behi, ze preparatuta ondo dukin duguz, da guri emozko eta oso posik. Epaimaiek haitxetu dau, alde batetik beteran izie, ez da hainbeste urte daroa zuela bierrin, eta beste alde batetik bai, hori homogenoa iseti, ez da, ganadutegi honena saritzerak orduen. Asko baloratu duguna da, lau behiak izin direla iguel-iguelak. Kolorez motaz iguel-iguelak, ez bata zuria bestia gorritxua, leurak izin dira kolore berdina, buruz ondo preparatuta eta kapa moduan bai oso ondo. Nik usten dut 3 juez egon direla, eurek hori baloratu duela, da ni oso posik esango dut.